Galdera bat behintzat iritsi da. Josebaren da. Eta dio, ikasitakoak azaltzean, proiektuen arteko lotura aipatu duzu. Azaldu dezakezu nola egin duzuen lotura hori lortzeko, edo hori lantzeko. Bueno, a ver, adostokia guazen jartzea. Adostokia da esperientzi bat, ez da? Umeak gelatan edo pasabidetan edo dauzkate adostoki batzuek. Azken finean da maitxo bat, bi aulkikin, eta dago belarri bat eta aho bat. Orduan, umeak asarratzen direnean, edo gaztetxoak asarratzen direnean, hau egiten da lehen hezkuntzan, Ikastetxea da 0-tikan 18 urte arte, baina hau egiten da lehen hezkuntzan, eta badaude beste esperientzi batzuk beste adin batzutan. Baina, balio dezake. Orduan, umeak asarratzen dira. Asarratzen direnean, badakite noa jun. Juten dira adostokira. Batek hartzen du ahoa. Ahoak daukanak hitz egiten du. Besteak hartzen du belarria. Belarria daukanak entzuten du. Eta gero, txanda. Entzuten dira elkarri, eta azkenean adostu egiten dute, eta jatzen dira akordio batetara, egoera hori berriro ez errepikatzeko edo beste modu batean kudeatzeko edo. Orduan, hor, zaigea lantzen. Alde batetikan, bizikidetzea egia lantzen. Tutoritzan lantzen dan histori bat, edo erlijioan lantzen dan gai bat, edo hizkuntza ari gea lantzen. Hitz egiten dunean bestearekin nola hitz egiten du. Hor badaude aukerak, moldeak ematea, eman daitezke umeak ematen zaizkie, ze esan molde erabili bere argudioa egiteko. Jagoaz bi lotura edo hiru. Ez da, zerekin lotu genezake gehiago. Ez da, azaldu deten, izan daiteke adibide bat. Etorri dira. Ez, nik diote galdera gehiago etorri direla. Josu. Zer? Galdera gehiago? Josu nirentzat, galdera bat dator irakasleek kezkatzuten, baina ikasleek, eta persona bera galdetzen du baita ere, irakaslea zergatik den eredua. Helburu bererako 11 bide badago, zati hau. Lehenengo azania, irakasleak kezkazutela saldu duzu, baina ikasleek baltzuten kezkari. Irakasleen prestakuntza planteatzerakoan irakasleak beraiek behar dutena planteatzen duten noski. Eta beraien egin beharra ikasleriaren gaitasuna, kompetentziak lantzea denez, suposatzen da kontuan hartuko dutela ikasleek zer behar duten. Argi dago, egunerokotasunean normalean ez diegula galdetzen ikaslei. Behar bat egin beharko genuke, baina beraien bizitzarako behar dituzten tresnak planteatzen dira. Baina bai egia da, ikaslei aurkeztu zitzaienean ze asmo zeukaten irakasleek, ze irizpide adostu zituzten, eta arrazoitu zitzaien zergatik egin behar zuten hori, da zuzen, arrazoiak izan ziren, erabilera ezinbestekoa zala gaitasuna handitzeko, eta beraiek matematikan ekuazioak egin behar dituzten bezalaxe, euskara erabili behar dutela euskara hobetzeko. Errestasuna lortzeko eta kalitatean ere hobetzeko. Handik gutxira, ez zegoen planteatuta, baina bai normalkuntza arduradun teknikoak eta bai egin zuten izan zen, galdetu ia ikasleen harrera nolakoa izan zen. Eta ikaslei beraiek galdetu zieten. Eta harrituta geratu ziren, ikasleek oso ondo baloratu zutelako zer hori, erabaki hori. Eta gainera, gauza bada ondo onartzea, baina gela batzuetan eragina izan zuela antzeman zuten.
Arrezkero ez dakit, badakit urte horretan egin zanean, galdetu egin zala eta zer berria zan, ikasleentzat ere aurkezpen hori egitea, baina beraiek ikaslek ondo ikusi zuten hartutako erabaki hori. Eta beste galdera zen, irakaslea zergatik den eredu? Bueno, argi dago, norberaz hizkuntza darabilen eredu dela. Zenbat eta hizkuntza aberatsagoa, ikaslek ere hori hortik edan egiten dute, ikasi egiten dute. Azken batean danok ikasi dugu berbaiten, gurasoen gandik eta ingurukoen gandik elkarrera ginean, beraiena entzuten, beraiena ulertzen, prozesatzen, ondorioak ateratzen, errepikatzen eta aldatzen komunikazioa ez denean ziurtatzen. Irakasleen eredu ona oso garrantzitsua da ikasleentzat. Baina ez da eredua bakarrik hizkuntza aldetik, bada baita ere hizkuntza hori nola darabilen arloaren ikasketarako. Ikasleek ikustea, irakasle guztientzat, edozein arlotakoa izanik, hizkuntza garrantzitsua dela, beretzat ere, kontzienteki agian ez du esango, baina askotan jokoatzen dugu beste portaeraren arabera. Guztiek garrantzia ematen badiote ikasleen balorazioa da, hau garrantzitsua da, zerbaitegatik ari dira guztiak. Sarritan ikasleek ez dut hainbeste ikasten esaten dugunaren arabera, egiten dugunetik askoz ere gehiago ikasten dute. Eta argi dagoena da ikasten dugula elkar eraginean guztiok. Zuretzat, beste bat. Nola jokatu ikasleak erderaz ari direnean? Zein irizpidea adostu zeituzten, zehazte eskertuko nuke. Bueno, orain buruz. Planteatu zena izan zen, eta, bueno, aipatu nahi nuke horrekin, lehen ahaztu egin zait, esan nahi nuen, baina azkenean presarekin ahaztu egin zait. Badirudi, izugarrizko lan sakona eta denbora askokoa dela. Eta nire harridurarako, eta ni horrekin nago batez ere harrituta, Arrasateko institutuan adibidez egin ziren klaustroak urtean 2 saio 2 orduko ziren, besterik ez, Esan dut, badirudi izugarrizko lanketa sakona dagoela. Egia da baita ere, behar bada gauzak ez daudela hemen ematen duen bezain lotuak eta sakonduak. Baina argi dago, ibilbide batean, ibiltzen hasi behar dugula norabait iristeko. Geldi gauden bitartean, bertan gaude eta inora ez gara iristen. Ni harrituta nago, hain denbora gutxian, zenbaterainoko etekina lortzen da. Josebak ere aipatu du, uste baino gehiago lortu zutela, edo dinamika azkarragoa izan dutela, eta niretako oso baliagarria da ikustea, bai Mendaron eta bai Arrasaten ni zuzenean ibili naizen tokietan, ikustea taldean konpartitzeak eta elkarlanak zer dakarren eta ikastetxe moduan talde sentitu eta guztiok zerbaiten bila dabiltzala izugarrizko indarra ematen duela. Irizpideak. Teoria eta praktika lantzen zan komentatu nuen eta orduan normalkuntzaz gogoeta egiten ari ginen bitartean saioan, ni planteatu nituen hainbat galdera bakoitzak bere buruarekin hausnarketa egiteko. Alde batetik norberak nola ikusten zituen gauzak, baina beste aldetik baita ere bere praktikan nola jokatzen zuen. Batez ere zan bakoitzak pentsatzeko. Hemen planteatzen zan, ikaslek ez dute egiten, eta irakasleok zer egiten dugu gure esku dagoen neurrian eta gure eguneroko klaseetan horri aurre egiteko. Esan dut, irakasle eskatu nizkien proposamenak egitea eta proposamen horiek aztertu ziren. Erabakia zeintzu ziren? Ez dakite, baten bat esateagatik. Ikasleak datozenean adibidez, estrategia desberdina planteatu ziren esateko nolabait, esan beharrean, euskeraz mesedez. Kokoteraino dauzkagu ikasleak entzuten euskeraz mesedez. Orduan, estrategia desberdina planteatu ziren, bat izan zitekeen, mesedez, eidazu euskeraz. Badakizu euskeraz egitea komeni zaizuela. Bazeuden beste batzuk, norberak eskaintzea, hau galdetu nahi didazu, nolabait euskerara ekartzea. Bideratzea nolabait ikasleak jarrepena euskeraz egin dezan. Ikaslea esan ezin da, baldin badabil, guk eskaintzea hitzak edo esanbaldeak berak errepikatu dezan, nolabait errestasuna eskaintzea, ereduak ematea kasu horretan. Nik eskaintzen dizut, zuk falta duzun hori zure diskursoa eraiki ahal izateko, komunikatu ahal izateko. Adibidetxo batzu dira, ez da beste munduko gauzarik, baina nire ustez importanteena da irakasleak
eukitzea estrategia desberdinak erabilia ahal izateko. Eta, klaro, gero esate zutena, ereduko ikasle izan, segun ze ikasle da, ez da dana zurruna eta malgutasunez jokatu behar da, baina gutxienez ikasleen aurrean eredu bateratu bat eskaintzen da. Eta horrek adierazten du baita ere, ikastetxe horrentako, instituto horretarako, edo irakasle horiendako garrantzitsua dela, gai hori. Eta hemen azkena bientzat, hau erantzuten baduzu, nola orekatzen da, erronka berrien aurrean sentitzen den lan zama eta proiektua izateak sortzen duen ilusioa. Nola orekatzen da, erronka berrien aurrean sentitzen den lan zama eta proiektua izateak sortzen duen ilusioa. Hau erantzuten baduzue, jada nahi nadoka. Azken batean, bakoitzaren baitan dago, ez? Ez, bakoitzak ikusiko gula hori, hori nogadan, ez dakit. Baina bai hausartu behar dela azken finean, hausartu behar geha aurre egiten, eta lehenengo gauza bat lan hori aldegun hobetona egiten. Eta ez gazteluak airean jarri, kriston proiektu politak idatzi, ez dutena balio zertarako. Eta askotan badaukagu estres hori behar dugu, ez dakit zer, eta ematen du idatzi behar dugula, ez dakit geroa, liburua edo El Quijote, ba ez. Ba igual, diagnosi bat txukun egin, erreala dana, eta horrei aurre egiteko bideak jarri, baina horrei aurre egiteko, ez egiteko ez dakit histori. Eta askotan nik uste hor ondo geratu nahia eta ez dakiz zer aurrean gehatzen geha, estresatzen geha eta nahi ditugu egin ez dago kiguna. Erreala izan, praktikoa izan, erantzun, gero horrek emaitzak, begiratu ze emaitzak dituen eta emaitzen arabera berriro erasora. Nik uste dut egin behar dela hori erronka lorgarriak ezarri. Lehen aipatu dut Mendaron, lehenengo urtean harremanak landu genituela batez ere, eta esan dizuet, edozein abiapuntu interesgarria da. Kontua da, zertarako goa daukagun edo zerk eragiten gaituen, zerk ematen digun indarra planteatzeko erronkak, ez da. Polita izan zen, harremanetatik hasi Mendaron eta etzaukaten ohitura hundirik prestakuntza planetan eta jarduteko eta taldean aritzeko olako formazio saioetan eta harrezkero ez dira gelditu ere egin. Etengabe ari dira, esan dizuet hainbat gai, baina nik aipatu ditut nerekin ari direnak lantzen edo ibili direna lantzen, baina beraien kasa beste batzui ere heldu diete. Nola pasatu dira oso gutxi mugitzetik talde moduan horren beste lan egitera, batzutan agian gehiegi ere. Azken batean zentzua ikusi diotelako lanari. Egindakoak balio izan die, esan dut, usteot gakoa dagoela egiteko moduko zerbaiti heltzea. Ikustea gutxi, baina aurrera da. Eta ez pentsatzea, maratoi egingo dut, eta maratoia egiteko erronka jartzen badugu gutxi batzuk iritsiko dira. Hemengo banak amat ezagutzen dut, baina ni erdibidean ez, askoz ere lehenago geldituko nintzateke ez. Bakoitza, helburua partekatu bai, baina bakoitzak egin behar du bere posibilitateen neurrian. Eta lehen aipatu dut, Arrasateko mintegi guztietan ahozko jarduera planteatu zirela, baina jarduera horiek oso maila ezberdinetakoak dira. Batzuk, aberatsak esango nuke direla, lehendik dinamika bazeukatelako eta egin dutena izan da gogoeta egin eta hobetu. Beste batzuk ordura arte ezer egin gabe zeukatenak hildo honetatik, aurrera pausoa izugarria iruditzen zain niri zerbait planteatu izana. Geroago etorriko da praktikan jarri ondoren hausnarketa egin eta pentsatzea nola hobetu. Nola hobetu ikasleentzat eraginkorragoa izan dadin. Eta guk ere errezago jarduteko eta gusto dago. Taldean, gabiltzanean, nik uste dut beti ere guztion babesa izan da errezago aritzen garela. Eta adibidez, baina hizkuntza normalkuntza proiektua egin behar dugu ez da, baina taldean ibiltzeko honekin. Gu balima daukagu adibide bat, lehen da ikusi barko ikastetxe bakoitzak zer daukan, eta gero ikusiko ditu ze hutsuina dauzkan ez da.
baina gu bali badaukagu ikasle batzordea, badaukagu ikasle batzordea, bale, adibide bat, ikasle batzorde horrek nola funtzionatzen du, egoki, txarto, gaizki, ikusiko dugu. Eta ikasle batzorde horrek, zer da, ikasle batzordea bakarrik euskerarako? Euskerako ikasle batzordea, eta ezin du izan ikasle batzordea agenda 21-erako, edo ezin du izan ikasle batzordea ikasle txikiagoekin saskibaloia erakusteko? Saskibaloia nola? Euskeraz. Saskibaloia nola? Muturka? Ez, arauak errespetatuz. Saskibaloia nola? Adimena emozioa erabiliz, ez jo, zelkar lagunduz, ez da gizela bize. Ikusi, eta denon artean, jun loturak egiten, ea zer daukagun etxean, lehen esaten duenaren ide hori igual ez, zer daukagun etxean, eta horrei etekina ozukua atea, eta gero utxunek ea nondikan betetzitugun. Eta lorgarria izan dadila, eta animo, eta lanpila bat. Nire ustez, gako importante bada, bihar praktikan jartzeko edo niri pistaren bat eman didan zerbait ia lortzen dudan. Eta biharko lortzen badut, etziko agian beste ideiaren bat hartuko dut. Argi dagoena da, modu desberdina daudela horretarako, elkarrekin, esperientziak. Ez dauko, lehen Koldo Saratxagak esan duena, ez gaude ohituta ez da ere gure esperientziak eta besteekin partekatzen, besteenak entzuten. Klaustroetan, ni daukadan esperientziagatik behintzat, ez dira hartzen denborak iritziak eta trukatzeko, praktikak azaltzeko. Lehen esan dudana, Soraluzen adibidez, normalkuntza arduradun teknikoak egin izana, ikusi emaitzak animatu zituen beste batzuk egitera. Etzan inor behartu, borondatekoa izan zen, baina batzuk animatu ziren. Hoiena ikusita, azkenean klaustro gozoak onartu zuen. Hor, zerbait badago, azpian. Ilusioa, irakasleok ilusioa baldin badaukagu, nahi eta ez, ikastetxean hori ezagun izaten da. Maratoia batzuk, Behobia Donostia beste batzuk bide horretik buelta bat emateakin nahiko izango dute. Baina Behobia Donostian, badakizue, eta bestetan ere egoten diala postu batzuk horre edariak eta banatzen dituztenak, nik uste dut hori izan daitekela edo funtzio hori bete dezaketela gune bakoitzeko mintegi bilerak eta guneko normalkuntza arduradunen arteko harremanak. Ez dakit. Eta edariak eta uste dut kanpoan daudela eta bukatu.